Behobian gaude, Irunen, Frantzia hego-mendebalde zabaleko ehunka erretzaile datozona egunero, tabakoa erosterat, askoz merkeagoa baita. Milaka euroren negozio zifra duten saltzaileek ez dute hitz egin nahi neurri berriaz. Hemen ezin da saltegi bernean irudirik hartu, dioten gauza bakarra da azken urteetan gero eta gutiago saltzen dutela krisiarengatik. C'est limité, bon, je trouve que c'est pas bien. Erosleei ez zaie gustatzen neurri berria. On n'est pas en Europe. Ez ote gaude Europan, mugak ez ote dituzte ideki, galdetzen dute. C'est comme ça, hein. Frantziako C'est la loi, gobernuak c'est la dio loi. tabakoa bertze herrialde batean erosten dutenek frogatu beharko dutela, hientzat erosi dutela, norberaren kontsumorako, ez bertzen norbaiti saltzeko gero. Mugetako poliziak kontrolak eginen ditu, eta baliteke 750 euroko isunak ematea. On verra, on verra. Tabakoa Gipuzkoan eta Nafarroan erosten duten frantziarrek ez dute argi neurri berria nola aplikatuko den. Frantzian tabako saltoki asko etxida azken urteetan eta lanean segitzen dutenek gero eta gutiago saltzen dute. Beren ustez, Frantziako gobernua ohartu da, diru sarrerak apaltzen zaizkiola eta horregatik indarrean eman duela neurri berria.